zena biharra jatzaren gurutzak eta galdu da galdu haiz hautsi da unfora zuekin Bernardo Atxaga. Juan Carlos egile horrek, gure laguna zanak, tira komiko bat argitaratu zuen 1982an. Lehenengo laukilan mutiko bat azaltzen da maleta bat alboan duela. Mutikua abrigo batekin eta kapela batekin jantzita dago. Egile horren beraren alter egoa da, alaxe ikuste baizuen beak beburua marrazkietan. Zer ikus lezake geldiro atziko zara mara sagarrondo txumezi pristintoto esparta lilipu igan bainatzen ditun kokodilo kongeladore meidira mani horretan Joseba Sarreunaldia. Eskertu behar diot, Ruperrik, berando da igual eskerrak emateko, baina egoera hartan, amets txarra hartan harrapatuta geunden presoen egoera aipatzearen kanpoan ez da. Teia gorri oroma grisak itxilean laztantzen iriko kandela multikolore dunen pean hautsi da anfora. Zer? Nola? Hautsi dala anfora. Ez da posible. Ezin liteke. Bai, gizontxo. Xemari Iturralderen bai gizontxo.